eta enpresa armamentistikoak, Carrefour, CAF, propaganda kulturala. Euskal Herrian badugu zer borrokatu. Arrasaten ere, buru belarri gabiltza Israelgo produktuen boikot kanpainarekin. Douglasen hasi ginen eta oraingoz produktua kentzea lortu genuen. Egon adi eta Douglasen Almak produktua ikusi gero abisatu. Produktua kentzea erabaki zuten. Mondragon Unibertsitatea, Ikerlan, Caja Laboral, Mondragon Korporazioa besteak beste harreman zuzena daukate estatu genozidarekin. Arrasateko berezetatik lanean jarraituko dugu. Taldean gero eta gehiago gara. Herriko jendea autonomoki ekintza zuzenak egiten hasi da. Pegatinak jarriz eta produktu zionistak tinta gorriz margotuz. Eskerrik asko borrokara batu zaretenek eta jakin gure ateak zabalik dituzuela. Apurra ezazue harreman oro estatu zionistarekin. Amaitzeko, ezin ahaztu komunitate palestinarra. Gure artean gaur ere batzuk egon daude eta. Ez beraien borondatez. Behartuta etorri dira eta